kasetakin nola gute zinan sesio bat ematea? Sesio bat ematea, kasetakin sesioik ez nun egin. Aitzen denun tabernetan esan dezun bezala, ez da? Hasi nintzen tabernan, Tolosan, Erraku tabernan, hasi nintzen nire musikarekin harremanetan. Bai, lehen dabeziko pinituak esatean bezala egiten, ez da? Bai, kalean eta plazatan ibiltzeko lehenengo emanaldiak ja zedekin iten nuen. Vale. Baina kasetakin, nik nahi ikasi kasetakin jute zinanean. Kaset bakarra eramate zenun, bi berdinak, batzutan bakizu kasetatak ataskatu iteziala eta kiston liada parateziala. Betire plan B izan bertzean, osea, kaset gehiago, normalean iten itun grabatu. Banitun nola originalak, del mercadillo del kaset. Baina gehiena grabatu eta orduan grabatzen itun ja sesioak, osoak, ordu terdikoak, normalen 80 lana inda jute zinan ia taberna horietan, ez da? Bai, aurretikako lana. Sukalde lana. Sukalde lana, misan plaz, gu izaten duen bezala, ez da? Eta zezan behar nizun, hau noiz aigea hitz egiten, noiz gertatu zen taberneta jute zinan hori? Osea, zu Euskal Herrian egin famatu zea, ni jaio nintzanetik ia hor zaude, musika jartzen. Pues, hogei urteekin, hasi nintzen ja... Eta hori zer da, guandala zenbat urtea egia esaten? 2000 urtea baino lehentxeo. 2000 urtea baino lehenu. Hoi da, ni 15 urten eskala eta horregatik ja DJ Bull beti eukideu martxan. Festetan, da lekutan, da... Pelmada ematen. Bai, goxatzen. Bukatu, gotea... Bueno, eta Bull, asko aldatu alda musika oain dela 20 urtetik kaset horietan jartzen zinunetik gaur egun pintxatzen dezunea? Bai, desente. Desente, lehen... Nik egia esan da, sortez, inguru euskaldunetikan abitu nintzen, orduan basea euskal musika zen. Eta orduan, eta gero nire guztuak, nire guztua handia da, Manu Txau eta horren inguruan musika mestizoa. Festagirua gustatzen zaigiri. Munduko nasketa bat, ez? Vale. Eta adibidez, gaur egun, zertan aldatu egehiena ire errepertorio hori? Gauz gutxi, pixkat aktualizatu nahiz, baina ez guain modan dagoen musikara, ze ez dut gustoko. Gaur egun, reggaetoia, trap... Linea hori ez tezu pasatzen, saiatzen naiz ez. Badie momentu batzutan, igual tokatu izan zaitena jartzea. Ez dut ez ezkoik esango, zer gezurretan izango nintzen. Baina alba dut ez dut jartzen. Orduan, baina zure, gaur egun, lehenu adibez jute zinean bi kasetakin prestauta holau ez dakit, gaur egun zenbat diska eramaten dituzu gutxi gora bera? Zenbat diska? Bai. Ez gaur egun... Guain nola iten dezue? Ordena horrekin. Ordena horrekin, bale. Osa, dian bi plateroiekin, baina ordena horren barruan dijoaia musika jarrita, ez da? Hori da. Vale.